Ni kontura hau, azkenian bizitzen naizean heinean, gero eta desubikago sentitzen nintzen ikusten un fikzioakin edo irakurtzen unakin, hori askotan gertatu izan zait txikitatik, eta esaten nun, ostra, zer da, ez zaitela gustatzen edo enitzen identifikauta sentitzen gauza askokin. Eta aldiz, fikzioa emakumezkoak ite zuenean, hor sentitzen nuen, baina hain gutxi izan eta hain toki o esparru txikitan, ez? Ni oso zombi zalia naiz, oso fantasia zalia naiz, eta hor adibidez inoiz zenun ikusten emakumeak indako fikzioik, behaiek sortutako olako gauzik, ez pelikuletan, da, hor zaten nun, Jesus, zer raro dau. Eta hor hasi nintzen hausnartzen. Karo, eske, nola sentiuko naiz bai identifikauta, ez baldin badu nire ikuspuntua hemen inun, ez naiz asaltzen, ezin naiz, identifikatzea zerbait sentitzen badeu antzekotasuna dakaula, ez? Gertatzen nahi dan horren barruan. Eta fikzioan itean euneko haundi bat baldin bada, eta unibertsala baldin bada maskulinua dan hori, orduan nun geratzen naiz ni, ez? Euneko txiki horren bila jun behar nun, eta karo, hortik tiraka esan nun, ostras, hau hola baldin bada, nire iruditegia ere guztiz dago kontaminauta, ze azkenian ni honekin elikatzen naiz, ez? Hontaz elikatzea, eta bueno, intzienian dei hori, oierrek beak enkargu bat intzia, baina askatasun osoa eman zian enkargu hori gauzatzeko, eta bueno, esan nun, hemendik hasiko naiz, ari honi tiraka zer ertetzean.